Atzo, kriston ondo ibili ginen. Paseotxo bat ematea joan ginen, hola paseotxo romantiko bat, bila zizun, igual gehiegi, eta kafetegi bat joan ginen. Eta mitiko, nien aparrakin nola bigotetxo bat ite zaizula, ni behaien plan, oza, ni behai hola iten. Eta ohera hogin ginen, kriston ondo, bai. Bea, kriston ondo. A ber, egile da, kristo pilatan esatetela. Eske oso perfektua izan zan dana. Ni. Ondo. Bona, a ber. Beste gabe. Ni bai zaren, ondo pasau det. Ta ja, baina bueno, pues beste gabe. Beste gabe. Egile da. Osa, inbeste demokrazia eta inbeste dana, tani zer. Tani zer. Zuke sexu praktikatan seguru sentiu nahi baezu, badakizu. Lardashka, sexu, genero, eta bikote aholkularitza zerbitzura jonaik ez.